adierazteko aktoren partetik ez dago eskubiderik astakeri badala egunkariaren auziak aurrera joatea eta bertan bera uz dezatela lehen bailen astakeri hau. Ez dago inongo arrazoirik jende hau enkausatu egoteko. Dudarik gabe gu hemen egongo gea egunkariaren defentsan eta baita ere beste edozein lekutan. Ez du behar izan zinemaldia, guk aldarrikatzeko bere garaian injustizia bat egin zela eta hori zuzendu beharra dagoela. Eta euskarak badaukala eukitzea egunkari bat euskaraz eta hori herritarren eskakizun bada eta aktoreok herritarra gea. Azken finean deno dakigu ze justizi klase daukagun edo daukaten gure ganako behintzat eta justizia ez dala hori dudik gabe gainera, Guztiok ekarri gaitun bezala, historia honen bukaera bat azkar ematen diogun eta hori adierazi nahian. Existitu ere zuen egin behar, baina, jak existitu da, aspaldi bukatuta izan behar zuen, baina, jak ez dagoen, laizter bukatzen den. Ez dakit ez, hiltzet beharrezko dela, holako eskaparatea eta aprotxatzea, aldarrikapen justu bat egiteko, ez da. Hemen egunkariekin oso gaizki portatu zian, justizia egizte egon, eta ematen du ez duela egon nahi ere, eta, nik uste aldarrikapen honen bitartez, guk behintzat mundu honetan lan egiten duguna garbi utzen nahi duela, euskarazko egunkari bat beharrezkoa dela, eta euskarazko izateagatik ez duela esan nahi beste zer. Naiz da bereik askotan gidoileria baino imaginazio gehiago izan.